Ezkerretan intza dugu, eskuinean Martin. Bien artean, 1.800 euro xahutu dituzte Kubara joateko. Ez altzaizkizu inozoak iruditzen? Begira aurpegi triste horiek. Vamos a cantarle a Cuba. Eta hauek berriz, Ekain eta Arturo. Arturo eta Ekain. Pozpozik biak. Ez dira inozoak. Ez dira inozoak. 5 euroren truke lortu baitute beraien ametsa. Elkarrekin Kubara joatea. Yo hice un viaje a través de distintas poblaciones para ver sus atracciones y compararlas después. La bella Matanzas es orgullo de la nación y también... Seiren zenbaki aurkituko dituzu, jolasetxea Gure kabia. eta kaioak tabernetan banatuta. 5 euroren truke lortu ahal izango duzu zenbaki bakoitza. Irabazi ezkero 1.800 euro izango dituzu nahi duzun tokira bidaiatzeko. 600ak saldu ezkero, beste bidaia bat egiteko zenbaki berriak aterako ditugu. Bai, Intzak eta Martinek ikasi dute, eta Ekainean Arturo dituzte zenbakiak. Eta zuk?